Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gabonetako egun berri honetan, izan ere egun berrietako edukiak eskaintzen jarraituko dugu gaurkoan ere. Zehazki Gaztelu plazako giroa, hor azoka bat eta jolasune bat ipini baitira eta atzo abenduaren 27an, Puzlarrotza Zibiboxean Zelou Anzelou Orkestra Christmas burututako Gabonetako kontzertua edo musika emanaldia ere eskainiko dizuegu. Ikasleak, musikari profesionalak eta irakasleak zeuden taldean. Hori programaren lehendabiziko zatian, bigarrenean elkarrizketa, Iruniko historia jorratuko dugu. Javier Mangado irakaslea eta historiazalea gurekin izango da, hiriko lehendabiziko etorbideari buruz hitz egiteko, San Ignacio etorbideari buruz hain zuzen ere. Esan beharra dago, bestalde, hau izango dela gure azkenengo saioa ez bakarrik aste honetakoa, baizik eta datorren asteari dagokionez, Gabon Zaharra eta urte berri egunak direla eta asteazkenetik aurrera izango gaituzue. Etenalditxo bat egingo dugu, beraz, datorren urtera arte. Gainera berezia izango da aurtengo abenduaren 31. Dakizuen moduan, txaleko horien grebaren ondorioz, mahatsen inportatzaileek zailtasunak izaten ari dituzte fruituak, mahatsak gure mugen barne sartzeko. Eta hortaz, lakasitoak, fudelistak, gominolak edo ordezkako beste elikagairen edo janariren bat bilatu beharko dugu urte berri hori ospatzeko 2019. Berri honekin hasiko dugu abenduaren 28ko saioa, goazen. Iruñeko agenda ezagutuko dugu. Urtarrilaren 6 arte Iruñeko zezen plazan Gabonetako azoka eskainiko da, goizez eta arratsaldez, sarrera libre. Era berean gaur eta abenduaren 30 bitarte Arrosadiako Zibiboxean, beraiek emakumezkoak Iruñeko historian deritzon erakusketa ikusi ahalko da, sarrera libre. Gaur arratsaldeko 6etan Condestable jauregian pelikula bat proiektatuko da euskeraz. Bizar zurien ikuina izenburupean, sarrerak euro bat balio du. Gaur arratsaldeko 7etan Gazteriaren etxean lantegi bat euskeraz eskainiko da, opari txartel originalak egiten ikasteko, sarrera libre. Bihar arratsaldeko 5etan Nafarroa Arenan ikuskizun bat euskeraz Ene Kantaren eskutik. Jai erraldoia du izenburua eta sarrera 12 eurokoa da. Eguberrietan zehar Gazteluen parantzak itxura aldatzen du. Azoka bat ipintzen da Eguberrietakoa, hemen etxolak ikusi daitezke eta hor bertan jolasgune bat umeentzat eta gaztetxoentzat. Oh
Bai, dena mil flores, ia. Baina, bueno. Eta nolakoa da prozesua lortzeko, eztia? Lortzeko, bueno, haiekin ibili behar. Udaberrian, atento, egon behar gara. Erlekumeak ez joateko mendira. Igual, urteko garirik garrantzitsuena guretzako. Eta gero egiten gu trasumantzea. Abitu. Bai. Erloren atzetik joaten gara. Piskat, Udaberriako aldean egiten dugu eta uda Nafarroko iparraldean. Eta zein esango zenuke dela zure produktuaren konkretuki berezitasuna? Berezitasuna, artisau eztia dela. Berotu gabea eta betikoa esateko, eztia, berezkoa. Hori. Jendearengan erantzun positiboa jasotzen duzu? Bai. Gaina saietzen gara, azaltzen da aprobatzeko ere badugu hemen da. Urte asko daramazue? 5 urtez. Eta garapena hasi zinenetik orain arte, Bueno, gu poliki gora goaz, baina gira da sektora nahiko larri da bilela. Liztor asiatikoakin eta despoblamentoa ere, eta laguntza faltak ere badira. Bueno, baina borrokatzen eta momentuz ongi hori, poliki ez esan duzu? Bai, gu hasi berriak garanez poliki gora goraz, baina sektorea berez ez dago ongi, beraka doa. Beno, ea azoka honek bultzada behintzat edo laguntza pixka batez suposatzen duen. Hori da, saietuko gara. Ongi, lan esan bezala. Zer ari zara hemen? Hemen ez dira saltzen. Saltzen nongoa? Nafarrokoa, zonalde ezberdinetakoa. Eta urtero ipintzen zarete hemen? Aurten bigarrena. Eta zer moduz? Ongi. Aurten 2000 baino gehiago saltzen ari da. Giro aldetik hobeago, euririk ez egiten eta hobe. Gaur abenduak 27 ez da lehendabiziko eguna hemen, ez? Ez, 15etik edo gaude hemen. Bai, eta hortxe, martxan. Eta urtarrilera arte edo? Urtarrilak 5 arte gaude hemen. Eta orduan goizez eta arratsaldez jendea gerturatu da, esan duzu? Bai, arratsaldetan goizetan baino gehiago, baina bai, jende aldetik oso ongi. Eta azoka gehiagotara mugitzen zarete edo urtean zehar? Bai, batez ere udazkena eta neguen. Eztiagin gehiago saltzen da, eta udaberria eta uda lanean, erleekin, eta hori. Eta jendeak zuek ezagutzeko eta hau laguntza bat da, ez? Bai, eskaparate polita da, bai. Gaztelu plazan jende asko pasatzen da, eta segatzen gara pixkat ere azaltzen gure produktua eta nola egiten dugun lan, eta holako gauza, bai. Eta hemen beste produktu batzuen ondoan, beste etxoleekin batera, hitz egiten duzu, ezer moduz? Bai, baina haiek galdetu beharko diezu, zakit. Ba oso ongi, ongi jarraitzea. Eskerrik asko, bai.
eta Iruñeko lehendabiziko etorbideari buruz hitz egingo dugu. Bere bitxikeriak, arkitektura eta historia noski jorratuz. San Ignacio etorbideak. Arkitektura eta historia jorratuko ditugu gure gaurko elkarrizketan Javier Mangadoren eskutik. San Ignacio etorbideari buruz hitz egingo dugu, Iruñeko lehendabiziko etorbidea. Arratsaldeon, Javier. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi eta zuek. Ongi, eskerrik asko. Izan ere, orain dela gutxi hitzaldi bat eskaini zenuen, honi buruz, eta esan bezala lehendabiziko etorbidea, ez? Bai, izan zen etorbide izena, merezi edo egokitu zioten lehendabiziko karrika izan zela. Kontua da, orain ezagutzen duguna dela zuzen bat, etorbide zuzena, gutxi gora bera Gazteluko plazatik Bianako Printzearen plazaraino. Orduan, gaur egun hori 350 metrokoa dugu, baina ez da beti izan horrelakoa. Izan ere 19. mendean, zonalde hori zen orube bat. Ez zegoen apenas eraikinik, pentsazagun, justo zera tarte hori, Sarasate pasalekutik zera Bianako Printzearen plazaraino, hori zela Harresiaren atzeko, gibeleko aldea. Beraz, zona militarra, beraz babestua. Orduan, nolabait zera defentsarako hori libre behar izan zen, ez? Geratu behar izaten zen. Denboraren poderioz ja hasi zen eraikitzen, urbanitzatzen batez ere, eta hortik sortu zen San Ignacio kalea, lehendabiziko, San Ignacio kalea eta zehar kalea, bat ziren bigarren batean, eta azkenean etorbidea. Eta ze urtean? Hori izan zen 1860 inguru hartan, orduan hasi zen sortzen. Kontua da, lehendabiziko hirigintzan, kalea zen oso motza. Hain zuzen, gaur egun Fernandez Arenas kalea dagoen tokiraino heltzen zen, beraz, nahiko motza. Eta handik, harresia, pentsa ezagun harresia, bazegoela han bertan, hegoaldeari begira. Orduan, han mozten zen, erabat moztuta zegoen. Bertan, sartzeko bazegoen portalea, San Nikolas portalea, gaur egun tankonera basotxoaren boskezillo, inguru horretan dagoena, han zegoen, ez? Eta orduan moztuta zegoen erabat, ez? Eta orduan, karrika, luzatzeko pixka bat, eskuin alderantz, mendebalderantz, egin zuten, eta orduan kalea zen nahiko luzea, zen gaur egun dagoen Jaunbasi Miranda etorbidearaino, gutxi gora bera, orduan oso luzea zen, baina angelua osatuz, okerretuta nola baitez. Denboraren poderioz ere bai, pentsatu zuten, kale bat zuzena ez dena, ez zela oso egokia, ez? Eta orduan, egin zuten, hasierako puska hura, San Ignacio kalea, eta bestea, luzeena, San Ignacio zehar kalea. Zer gertatu zen? Batez ere postariekin, oso helbideak izendatzekotan eta hola, problemak izan zirela, nahasketak eta kalea, zehar kalea, zenbakia bikoiztuta, eta orduan erabaki zuten dena kalea izatea. Okertuta izan da ere, dena kalea, San Ignacio kalea. Gero, pentsa ezagun, mendebalderako puska hori trambo luzea zen, gutxi gora bera, orain Lizarra kalea dagoen tokian gutxi gora bera zegoen, baina pentsa ezagun eraikinak ez zegoela. Bai.
Orduan, klaro, bidea zen pixka bat desberdina. Orduan, eta bitxikeri moduan, orain, Kontzeju plazan dagoen, Binkulo plaza dagoen tokian, Binkulo plaza osatuta zegoen, Orubea behintzat osatuta zegoen, orduan, 1851 tarte horretan, Gazteluko plaza ordura arte erabiltzen zen zezen plaza. Baina, momentu hartan erabaki zuten, bertan bera ustea zezenketak ez? Eta hasi ziren eraikitzen, zezen plaza zaharra, orain Gaiarrean txokia dagoen tokian, eraiki zena, gero berriz bota zutena, eraitsi zutena. Eta orduan, bitartean baziren bi urte, 1850 eta 1851, non Iruñan ez zegoen plazarik, ez zezen plazarik, eta orduan egin zuten bat, behin-behinekoa, portatil, Binkulo plazan. Orduan, eta enzierroak, egiten ziren, ez? Orduan, bi urte haietan, enzierroak egin ziren San Ignacio kaletik. Justo, orain San Ignacio Carlos Hirugarren zinaretoak dauden tokitik, Binkulo plazaraino, zuzen horretan egin zen enzierroa. Bitxikerie moduan. Bai, bitxia. Bai, nahiko bitxia, oso gutxitan aipatua, baina enzierroa ez da betiko tokitik ibili. Bai, eta horren dela ez asko, ez? 1800, baina, mende eta piko, horrein dikan ez dago bi mende. Bai, esan behar zenuen zerbait, ez? Ez, jarraitzekotan pixkat zera horrekin. Orduan ja, behin urbanitzatu zenean inguru hori guzia, orduan ja, egin zen inguru hartan baziren kuartelak batez ere, ingenieriaren kuartela, orain avenida denda multzoa dagoen tokian, hori zen ingenieroa. Eta gero, beste kuartel bat, oso luzea, zalditeria, kaballeria. Eta orduan, pentsa ezagun, garai hartan, kuartel hori bazegoen San Ignacio orduko, San Ignacio kalearen parean. Beraz, gutxi gora bera. Orain avenida denda multzo hori dagoen tokitik, gutxi gora bera Renferaino, Renfe bulegoa dagoen tokiraino, luzea. Eta orduan, pentsazagun, zalditeria kuartela zela, eta han 200 zaldi zirela, normalean. Eta orduan, 200 zaldiri eman behar zaie janedana. Eta orduan, horretarako, eraiki zuten aska handi bat Binkulo plazan, orain Binkulo plaza dagoen tokian, gutxi gora bera, orain kafetegiaren parean, pare horretan. Eta aska erra. 80 zaldiri emateko modukoa, etateko modukoa. Horan, pentsazagun, zaldiei eman behar zaiela edateko egunetan 2 aldiz. 200 bider bi, 800. Horan, egun guzian zegoenan trafiko bat zaldien... 200 edo 80? 200 zaldi. Ordan, egun osoan batziren zaldiak gora eta bera eta gora, pentsatzen zen nolako kakak, nola zegoen tokia, ez? Ordan, hori da beste bitxikeri bat, kuartelura jade sustatu zen, bere momentuan. Han ere izan zen, bitxikeri moduan, inguru hartan, izan zen pilotaleku bat, ezen frontoia, bazen errebote, bastanen egiten den errebote luze eta joko hori egiteko modukoa, han egon zela, garai batean, zigarren mendean ere bai, ezen luzaro iraun, ez zuen luzaro iraun, baina izan zen, eta partidak egin zinen, eta partida erra gainera, nahiko leku zabala. Pentsa ezagun, Ciudadelaraino hori guztia zela orube bat, deskanpau bat, ez? Hori da, pixkat historiari buruz, ez? Eta gero, joaten baldin bagara aurrerago denboran,
azkenean egin zuten, harresiak bota, eta orduan urbanizatu zen dena, ez? Eta orduan kalea ja izan zen zuzena, gaur egun ezagutzen duguna, eta komentatzeko igual, eraikinak pixka bat, ean dauden eraikinak. Harresiak bota ziren 20. mende hasieran, ez? 21, 26, 21. Bai, garai hartan gaudeia. Orduan, hasi zen urbanizatzen, hori guzia, etxe dotoreak, gaur egun ezagutzen ditugun etxe dotoreak, iaia guztiak, egin zituzten guziak ez, Eta aipatzekotan, lehendabizikoa igual, zaharrenak garenok igual ezagutu genuen Olimpia Koliseoa. Olimpia Koliseoa bazeran astoki bat, gaur egun Carlos III aretoak ziren toki hartan, justo izkin hartan zegoen, eta orduan zen Iruñeko bigarrena, ze lehenengoa zen Gaiarre. Gaiarre garai hartan ez izenez ez tokiz ezen berdina. Izena zen Teatro Principal, antzoki nagusia, eta ez egoen orain dagoen tokian, baizik eta justo kale Carlos III zera etorbidearen hasieran. Ixten zuen, Gazteluko plaza, han itxita zegoen, eta han zegoen antzokia. Eta hori zen nagusiena. Eta gero, bigarren bat egin zuten Olimpia, arras partikulara, euskalduna enpresak hartua, eta horretan izan ziren pasadizo asko. Horrek iraun zuen 20. hamarkadatik 60. hamarkadaraino, 41 urte iraun zuen, tan, gauza asko egin ziren, gauza aipatzeko oso bitxiak batzuk, kategoriako jendea etorri zen. Inaugurazioa eta guzti ez? Bai, eta gero ere bai. Zine aretoa izan zen ere bai. Normalean zine aretoa zen, baina antzerkia ere egiten zen tartean. Eta artistak ziren oso importantea garai hartan. Izan ere, inaugurazioa egin zuen konpainia batek, momentu hartan nagusiena zena, Espainia mailan, Zufoli bazen aktoresa famatu bat. Aktoresa hura izan zen Jose Bodalo izanaren ama. Beste aktore famatua izan zen. Eta orduan, pentsa ezagun, egin zutela, eraiki zutela elegante, dotore. Orduan, garai hartan, pentsatu behar dugu harresiak bota berria zirela. Harresiak bota baino lehen, eraitsi baino lehen, jendea bizi zen Iruñan estu, baina oso estu gainera, eta higiene zera osasun baldintzak ziren oso txarrak. Orduan, batean iriki zuten olako antzoki elegante bat, dotore bat, nahiko elegante, eta harrigarriena izan zen, jendearentzat, harrigarriena izan zen, bi solairutan komunak izatea, eta gizonezkoentzat eta emakumezkoentzat. Hori zen lujo ikaragarria, adibidez, ez? Eta gero, pasadizuen artean badago bat, oso ospe handikoa edo izan ere, hotz handikoa izan zena, eta etorri zen, 1930 inguru hartan, Josephine Baker, estatu batuar aktoresa, showwoman, famatua garai hartan, neskapuska erra beltza, bedete moduan, ez? Eta etorri zen, justo urte hartako aste santuan. Eta orduan izan zen, arrakasta izan zen haundia, baina baita ere eskandalu haundia izan zen. Egin ziren erromeria antzekoak, prozesioak, protestak heldu ziren ministroraino, ministerietzaraino. Eta jendea, jende batzuk, garai hartan pentsatzagun, nolakoa zen giroa, oso eskandalizatuta, haserre zeuden, eta antzokia erre nahi zuenik ere izan zen, erre ere,
Bueno, kontua da, uraia pasatu zen, zer lortu zen, arrakasta ikaragarria, egon zen bi egunetan, uste du, bi saiotan eta biak atope. Jendez gainezka, ez? Arrakastatua orduan. Bai, klaro. Nahiko, garai hartan pentsatu behar dugu, ez? Zen mentalitatea zegoen garai hartan. Eta orduan, antzoki hori egon zen, 1960 pikora arte, 1963 urte hartara arte, eta gero ja eraitsi zuten eta egin zuten gaur egun ezagutzen dugun etxe handia, eta azpian Carlos III itxine aretoak. Egon ziren gaur egun ja ez daude. Eta gero, beste, ez dakite, moztu nahi baldin baduzu edo... Interesgarria dagoenez, jarraitu, gainera hori, ariarekin doa. Bale, orduan, beste etxe nagusiak han daudenak, Labasko Navarra, eraikina, aseguru etxea, gaur egun utxik dago, baina erosita dirudienez zera kate, arropa dendak kate handi batek hartuko du. Horren bitxikeria da, izan zela Iruñan lehendabiziko eraikina non egon zen erloju digitala. Gaur egun dagoen erloju digitala, hori izan zen lehendabizikoa Iruñan. Baina, etxe hori, eraikin hori, egin zuen Victor Eusa, arkitekto famatua hemen zera Iruñan, izan ere Zabalgune, iaia, guzia, etxe asko Zabalgunean egin zituena. Eta bere momentuan, eraiki zuen momentuan, bazeukan solairu bat gutxiago, azkeneko solairua ez zuen, eta muturrean, ez egoen orain dagoen dorre hori, badago dorre elegante, polta ikusgarri ez. Ez, bazegoen estatua bat, estatua handi bat, Palas Atenea, Jainkotzarena, dotorea ere bai, eta Victor Eusak berak pentsatu zuen, egitea beste solairu bat, eta horregatik bota zuen, horren ez dakigun non dagoen ja eskultura hori, zen oso polita. Orduan, Aurora eraikin txuri eta ikusgarri hori, dagoen tokian lehen bazegoen txalet txiki bat, Zabalgunea egin zen garaian, urbanizazioa zen txaletak eta esaten zuten hotelitoak, los hotelitos. Baten bat oraindik badago, baina gehienak bota dira urbanizazioa etxe berriak egiteko, ez, bizuko solairutako etxeak. Ziren etxe bizitzak partikularrenak? Partikularrak, bai, guztiak partikularrak ziren. Hotelitos dotoreak zirelako edo... Bai, besterik gabe, ez ziren hotelak, ziren etxe bizitzak. Baina hori, txaletak. Orduan, izkina hartan bazegoen bat Deografia Zetxarte izeneko arena. Deografia Zetxarte hori zen garai batean San Francisco plazan bazegoen oial denda bat oso famatua, nigo horatzen dut nire ume garaian, justo San Francisco eskola dagoen izkina hartan antzegoen. Eta ura izan zen, Etxarte Igrabaloz zen hori dendarena, eta Etxarte horrek egin zuen txaletura. Oso txalet, txikia, ez zen ikusgarrienetakoa, ziren asko zer eleganteagoak, baina tokia zen oso estrategikoa. Orduan azkenean zer egin zuen saldu, bota egin zuten, eta Aurora eraikina egin zuten. Eraikin hori, ikusgarria da, batez ere txuria delako, zutabe modukoa dagoelako, handago Joldi hotela ere bai, inguru hartan, eta gero ja hasi ziren egiten beste etxeak, ez? Egin zituztenean etxe horiek egin zituztenean, pentsa ezagun, ura heldu zela, ura edateko ura, heldu zela Iruñeko etxeetaraino, 1800 eta pikotan. Sarea, ursarea, egina zegoen oso hiri txiki batentzat. Prestatuta, ez?
Eta orduan, zabalgunea egin zenean, etxe asko ziren, orduan, zerbitzua zen, izan behar zen potenteagoa, ez? Izan ere, lehendabiziko ur-ekarpena izan zen Subiza herritik katzen zuten ura. Eta justo orain dagoen San Ignacio Eliza, Eliza egin baino lehen, han ziren 3 etxe txiki, bat zen karabineroen etxea, pentsa ezagun arreziaz ondoan zegoela, gero arbitrioz edo zergak, ordaintzeko etxea, etxolak ziren, txikiak. Eta erdian, bazegoen urtegia. Osea, heltzen zen ura, han biltzen zen deposito batean, lurrazpiko deposito batean, gero banatzeko. Orduan, han banatzeko, banatzen zen inguruko etxeetaraino, baina, zenbat eta etxe gehiago egin, orduan presioa ezen nahikoa, eta orduan askotan gertatzen zen, han zeuden etxe dotoreak, bat ziren batzuk nahiko dotoreak, ura ez heltzea, eta orduan jendea joan behar izaten zuen, ezera kalera, eta Roncesvalles Orreaga etorbidea dagoen tokian, muturrean, bazegoen iturri bat, iturri normal bat. Eta han, auzokide guztiak, zain, ura betetzeko, ura hartzeko, etxera eramateko. Eta hori ezen hainbeste izan zen, 5. hamarkadan, 1950 hamarkada horretan. Hori zen, beste bitxikeri bat. Gero, Joldi hotela dago inguruan, atzean, eta Joldi hotela hoteletik pasatu ziren, pentsa ezagun nahiko zarra dela, garai hartan ez zinen hainbeste hotel, eta handi pasatu ziren, garai hartan jende famatuena. Toreatzaileak, aktorezak, idazleak, denetarik ez, eta ikusten dira, barruan ikusten dira argazkiak eta behin etorri zen adibidez, zera Charlton Heston, ona etorri zenean El Cid, zera pelikula egitera, han egon zen, zera San Ferminetan, urte hartako San Ferminetan, joan zen, eraman zuten zezenketa ikustera, azken aurreko zezenketa, eta nagon zen, eta gero Joldi hotelera joan zen, eta elkartu zen, arratsalde hartako toreatzaileekin, Elbiti, Paco Camino, eta ez dakit nor, beste bat. Eta omen ziren, eta aktoreza, eta toreatzaileek eta idazle asko pasatu dira handik. Orduan, hori da beste etxe bat. Gero, badago beste etxe ez hain ezaguna, beste aldean, hegoalderan, eskuinaldean, eta da, Casa Uranga ditzen dena, Uranga etxea, hori ere egin zuen Victor Eusak, eta da, baserri modukoa. Ikusten baldin badugu aurretik, baserri bat, altua, hori bai, etxe bizitzak dira, baina baserri modukoa. Baserri, nolabait euskal kutsua eman nahi izan zion, baina bere moduan, ez da baserri tipikoa, badu airea, eta beste ikusgarri bat, oso ongi egina, ondokoak ere bai dira oso nahiko dotoreak, garai hartarako oso dotoreak, eta han bukatzen daia zera kalea. Orduan, ez dakite gehiago igual komentatuko dugun, bitxikeri gehiago edo... Baldin badaude, baina hori ikusten da, bi mendeetan zehar, nola ulertu dezakegun hiri batez, gizartea nolakoa zen, kulturalki, baita tradizioak pilotalekua ere aipatu egin duzu, beste gauza ez da? Bai, nik uste dut kale honek, etorbide honek, laburtzen duela oso ongi, hori, zuk esan duzuna, ez? Azkeneko 2 mendeetan izan den Iruñaren garapena, ez? Bai, eta zenolako aldaketa? Bai, aldaketa ez bakarrik hirigintzaren ikuspuntutik, baizik eta gizartearen ikuspuntutik ere bai.
izan zen alde modernoa, garai hartan, gaur egun guretzat da alde zaharrak, kasi ez, baina da, izan zen alde modernoa, eta oso ikusgarria garai hartan, oso importantea, ez? Zabalgunearen barruan, pentsa ezagun zabalgunea ja egiten hasita zegoela, eta orduan, nahiko potentea izan zela hirigintza. Hori araño heltzeko, bidea izan zen oso komplikatua. Ze pentsa ezagun, han zegoela harresia. Harresiaren bai atzean, nibelean, bai aurrean, aitzinean, ezin zela eraikinik egin. Leku babestuak zirelako, eraso bat, baldin baletor hegoaldetik, defentsarako, etxerik izango balitz, etxaiek hartu letzakete babesa, ez? Eta orduan ez, bai errotzapea eta inguru hori guzia, eraikinik gabe zegoen, eta debekatuta. Orduan, kontua da, lehen komentatu duguna, ez? Iruña oso hiri txikia zela, oso estutua harresiek estutua alde batetik eta bestetik ibaia. Erreka badago beste aldean, eta ezin zabaldu. Eta orduan, bizitzeko baldintzak ziren oso txarrak. Orduan, negoziazioak, zabalgunea egiteko negoziazioak, hasi ziren ja 19. mendean, eta ez oso bukaeran. Eta pentsa ezagun, zabalgunea egiten hasi zenean, zela 1920 inguru. Inguru hartan, 16-20. Izan zirela, igual 40 urte, 30-40 urte, negoziaketetan, eta militarrek ez zuten usten. Azkenean, egin zuten pixka bat truk, utzi orube batzuk, beste orube batzuk hartzeko, kuartelak egiteko, lehen komentatu duguna zalditeria eta ingenieroak, eta gero, orain korte ingles dagoen tokian, hori dena zen kuartelak. Eta araño ere bai, mendebalderaino, mendebalde aldera, kuartel gehiago zirela. Ziudadela bera, kuartela zen. Bai, gotorlekua, ez? Eta oso bitxia da, ikusten baldin badira mapak, oso bitxia da, Ziudadela inguruko, bai kanpoaldea, baina bai barrualdea, inguruko zonaldea libre izan behar zen. Horrek zer esan nahi zuen, eta hori historialariek askotan aipatzen dute, ez? Ziudadela egin zutela, Felipe Bigarren erregeak egin zuen, zertarako, hiria defendatzeko, baina baita ere hiritik defendatzeko. Pentsa ezagun, Nafarroa konkistatua izan zela. Orduan, hemengo jendea ez zegoen ados, logiko. Eta orduan, militarrak hartu behar zuten babesa, kanpoaldetik, baina baita ere barrualdetik, hiriaren aldetik. Orduan, Ziudadela eta hiriaren arteko orubea zen babesa. Eta beldur horiek eraso bat jasotzeko orain dela gutxi arte, 20. mendeari buruz ari gara. Bai. Azkeneko momentuan ja, 1920 inguru horretan, orduan ja, nolabait, ikusi zen kontua ja nahiko baretuta eta antzaz, Eta hori, orduan baimena eman zuten, ja, zera egiteko, baina negoziaketa ezen, lehen komentatu guna, ezen erresa. Ezen batetik bestera telandebeziko ideia egin, ez, ideia bat, gero beste bat, proiektu bat, gero beste proiektu bat, modifikatu proiektua, berriz beste proiektu bat, pentsa ezagun, orain ezagutzen dugun zabalgunea, entzantzea, dela bigarren zabalgunea, lehenengo zabalgunea, izan zen Sarasate pasalekutik mendebaldera. Eta zabalgune txikia eta eskasa, arras eskasa. Justo, Sarasate pasalekutik Ziudadelaraino dagoen zonalde hori eta takonera, inguru takonera bitarte, orduan, ura izan zela zabalgunearen tokia.
Eta zabalgune horren erdia geratu zuten militarrek. Eta beste erdia izan zen hiriarentzat. Osea, etxe bizitzak egiteko. Azkenean zenbat etxe bizitza egin zuten, oso gutxi. Ordan, zegoen arazoa, zegoen problema ikaragarria Iruñan ez zuen konpondu. Eta horregatik ja, hasi ziren presionatzen, begira, eske militarrei, begira, eske ez dugu konpondu ezer, apenas, eta gainera etxeak izan zen oso garestiak, etxe berriak, garai hartan, eta garestiak, orduan, jendea ezin zuen erosi. Orduan, bueno, pues, argudio horrekin saiatu ziren eta azkenean lortu, bueno, orubea zabalago, zabalgunea egiteko. Bestela, akabo. Pena da hori harresiaren parte zati handi bat galdu zela, eraitsi zutela. Pentsa ezagun, orain takonera portala dagoen tokitik, osea, Los Patos izeneko zera inguru hartatik, Ziudadela, eta gero, Zezen plazaraino, bazela hori guztia zela harresia. Eta harresi hori galdu da. Eraitsi zuten eta galdu da erabat. Eta bazen harresia, pentsa ezagun orain, zera Redineko harresia, horren antzekoa, edo Ziudadelako harresia, fosoak eta horren antzekoa zela. Eta, klar, beste aldetik, bueltatuz pixka bat sanitazio etorbi aldera, San Ignacio etorbide zaharra hasierako hartan, horre bukatzen zuela San Nikolas portalean, oza, justu harresian, ez? Eta horren, ateatzeko bidea zen ura bakarrik, zera portale ura. Eta horren, klar, portale ura garai hartan zen estua. Bueno, ikusten da, gaur egun ikusten da nolakoa den. Horren, handik pasatzen zen gurdi bat bakoitzean. Osa, bi gurdi batera ezin ziren pasatu. Eta gainera, handik kanpora bazegoela harresia. Eta harresia zen, eta orain bai imaginatu behar dugu edo irudikatu behar dugu Buelta al Castillo, Gaztelu Gibela, dagoen tokia, bazirela, baluarteak, fosoak, lubanarroak, zubiak eta historia. Horan, defensarako, bidea saiatzen ziren beti inguruko Iruña osoan, ziren 5 portale eta 5 portaletan egiten zuten gauza bera, ingenieritza militarrak egiten zuen berdin. Bidea ez zuzena, baizik eta oso okertua. Oso okertua. Pentsa ezagun orain nola dagoen sarrera Frantziako portalean, Zumarrakarriko portalean, egiten duela bide oso bihurria, eta azpian ere bai badagoela beste zubi bat, badaude bi zubi, oztopo asko, oso bihurria. Eta horren, irten bidea zen oso bihurria, hangoa, ez? Orduan, trafikorako zen aproposa. Ja, hasi ziren ja kotxeak, autoak ibiltzen, eta ezinezkoa zen hori. Eta orduan, egin behar izan zutena izan zen, baluarteak eraitsi, fosoak, lubanarroak bete, normalean material berdinarekin, kentzen zuten, batetik kentzen zuten lurrarekin bestea bete, eta egin zuten dena zabal laua, orain dagoen moduan, baina lehen bazen lubanarroak eta... Bai, defentsarako esan duzu hori. Hori da. Ez hartzeko eta ez irteteko, bai. Irteteko, baina batez ere ez hartzeko. Bai, lasa. Josuz. Badaukarkatu. Bai, orain tokatzen dena data hauetan. Eta orduan egokitu den hiria. Hori da, eta hain zuzen, handik, zetorren, bakealdiak ja luzeagoak izan zirenean, pentsa ezagun karlistadak izan zirela oso gertu. Orduan, ja bakealdia nolabait zabaldu zenean, lubanerroetan, fosoetan, sokagileek egiten zuten lana. Sokak egiten ziren behian,
eta baluarte batetik bestera pasatzeko ziren zubiak, eta gaur egun, hori Gaztelu Gibilean dagoen Puerta del Socorro izenekoa, horren antzekoak, jaia berdinak. Bide bihurriak eta zubiak, eta fosoak. Eta gero handik ere bai zetorren, eta hori nahiko bitxia da, lehen komentatu duguna ekarpena, zubitzatik egin zuten biadukto, urbide bat. Urbidea. Ingenieria garai hartan, ingenieritza ezen orain bezain garatua, eta Lubanarroa fosoa salbatzeko egin zuten beste zubi bat. Eta zubi hori ikusten da oraindikan, argazki zaharretan ikusten da. Eta handi zetorren. Justo, aipatu dugun urtegiraino, San Ignacio Eliza dagoen hartaraino, eta handi banatu. Eta gero, han beste gauza bat, bitxia ere bai, pixka bat bueltatu zatzera, historian zehar. Lehendabiziko esan dugu, 18. mendean, mendera arte, hori zela orube bat. Gazteluko plazatik, gaur egun, Gazteluko plazatik, Bianako Printzearen plazaraino, orube bat. Zer egin zuten? Han, lehendabiziko egin zuten diputazioko jauregia, gaur egungoa. Handik egoaldera, ja ez egon deuz. Garai hartan ere bai egin zuten, pentsa ezagun, lehenago, haren atzean pixkatatzera, bazegoela gaztelua. Plaza del Castillo gaztelua zegoen, ez? Eta horien dela gutxi atera egin dira. Hori da. Luisutinen gaztelua, gero hori bota zuten, eraiki zuten beste berri bat, Fernando Katolikoaren garaian, eta ura ere ikusi zuten ez zuela zertarako balio, eta bota zuten berriz, eta horregatik atera dira aztarnak orain, ez? Baina gaztelu hori, bigarren gaztelu ura, gaztelu batetik bestera, bat eraitsi, beste bat eraitsi, zer egiten zuten material berria? Ez, material berdina erabiltzen zuten bata bestearekin aprobetxatzeko, ez? Eta handik, Ziudadelako harriak, handik hartuak ere bai, neurri handi batean, handik hartuak dira ere bai. Orduan, azkeneko gaztelu ura, izan zen azkeneko gaztelu ura, zegoen gutxi gora bera, Diputazio jauregian dagoen tokian, eta harrapatzen zuen artxibo zaharra, lorategia, eta San Ignacio Elizaraino. Orduan, ura dena zen harresia, dorreen artean, bi dorreen artean. Harresiaren aurrean, bazegoen Lubanarroa, fosoa, ez? Urez betetzeko. Ura mantentzeko, bazegoen olako terraplen bat. Eta orduan, hori guztia, desustatu zen eta bete zen, eta orduan, gaur egun da Diputazioko jauregia, artxibo zaharra, lorategia, eta San Ignacio Basilika, ez Eliza. Basilika Eliz txiki hori eraiki zuten, zergatik, ze, azkeneko gaztelu ura defendatzeko, pentsa ezagun 16. mendean godela, 16. mendean, Nafarroa konkistatu zutela, behin konkistatuta izan ziren kontraerasoak berreskuratzeko, eta orduan, halako batean, eraso batean, han zauritu zuten soldadu bat Ignacio Loyolakoa, Inigo Loyolakoa. Eta orduan, zauritu zuten, eta gero santua izan zen, famatu, eta horregatik pentsatu zuten nolabait bere izenean egitea zera bat. Eta egin zuten monumento nahiko traketsa, izan omen zen, garai hartan, eta plaka bat. Gero erabaki zuten gauza doktoreago bat egitea, eta egin zuten basilika. Basilika egin zuten justo erori zen tokian, eta orduan plaka geratu zen barruan.
zer gertatu zen hirigintza garatu zenean, orain komentatu dugun hirigintza garatu zenean, kale hori, San Ignacio kalea oso estua geratu zela, oso estua, eta trafikoa handikoa, pentsa ezagun, ateratzen zela hegoaldera. Eta hegoaldetiko sarbidea, zen oso importantea, justo Bianako printzearen plaza dagoen tokian, iturria dagoen tokian hain zuzen, hori zen bide gurutze bat. Frantziako bidea, alde batetik, Zaragozako bidea, eta Logroñoko bidea ere bai. Han elkartzen ziren, zuzenean ez ziren sartzen bideak Iruñera. Baizik eta denak elkartu han, eta handik bide bakarra Iruñen sartzeko. Horregatik, importantea zen sarrera hori, ez? Estrategikoa. Estrategikoa. Eta horren, trafiko handikoa gainera, gero. Eta horren, zabaldu behar izan zuten. Zabaltzeko zer egin zuten, pentsatu zuten, basilika bota behar dugu. Nola bota? Nada, katazkaz izan zen, nintzen sokurra, vamos. Orduan, zein zuten, retrankeatu. Eta orduan, aitzinaldea, metro batzuk atzera bota, gibilera bota, eta argazkietan ikusten da oso ongi. Orain dorrea dagoen tokian, kupula dagoen tokian, araño heldu zen aitzinaldea. Eta ikusten dira bi dorre, bi kampanarioak, ez? Eta atea. Eta orduan, zer gertatu zen? Alde batetik eliza oso txikia geratu zen, alde batetik, eta bestetik plaka, oroitzeko plaka, geratu zen kanpoan, kalean. Eta orduan, zinezkoa zen. Kendu zuten, orain plaka hori dago Komtos Ganbararen patioan, handago, eta bertan jarri zuten beste plaka bat lurrean, eta da gaur egun ikusten duguna, Zoluan badago beste plaka hori, brontzezkoa, eta monumentua aurrean egin zuten, beste monumentua egin zuten aurrean. Eta orduan, horren ondoren, 20. mendearen hasieran, erabaki zuten, eliz dotore bat egitea, eta egin zuten eliza ondoan. Geroago egin zuten, fraideen egoitza, atzean, hori egin zuten ere bai Victoriusak, eta geratu zen dena urbanizatuta. Han zegoen karabineroen etxola, arbitriozen etxola, eta urtegiaren etxola hori guzia bota zituzen, eta egin zuten eliza berria. Orduan, han dago beste, ez dakit, irudia aldatu da, arras. Eta argazkiak daude? Badaude, bai. Pentsatzagun ere bai, garai batean, 20. mendearen hasieran, Irati eta Plazaola trenbideak, trenak, geltokia zen Sarasate pasalekuan, antzegoen. Plazaola ateratzen zen mendebaldeantz, baina Irati, Zangoza eta bide hori hartzeko, ateratzen zela, justo, San Ignacio kaletik, San Ignacio etorbidetik, eta badaude argazkiak, non ikusten diren trena, diputazioaren aurrean. Inguru hori aldatu da asko, pentsa ezagun diputazioaren aurrean orain ikusten dugula foruen monumentua, baina foruen monumentua egin zen 20. mendean ere bai. Hori baino lehen, urbanizazioa zen oso diferentea, aldatu zen asko, eta garai batean kokatu zuten iturri dotore bat. Iturri hori orain dago Takoneran, surtido izeneko zera, handik aldatu, hemen reziklatzen da dena, rezatzen da dena. Eta han egon zen, garai batean. Gero, San Ferminetako barrakak eta Sarasate pasalekuan egiten kokatzen ziren ere bai. Sarasate pasalekua da beste mundu bat, pentsa ezagun ere bai, aipatu dugun harresia zela harresi modernoa. Fernando Katoliko ondoren Felipe Bigarrena garai hartan egin zela. Baina lehen bat ziren Burgoen harresia, San Nikolas bukatzen zen, ez? Eta harresia zegoen, justo, utxe gora bera, orain Sarasate pasalekuan dauden etxeak,
etxe lerro horretan antzegoen harresia. Zer zen Sarasate pasalekua? Lubanarroa, foso. Ordan, zer egin zen? Bota, bete Lubanarroa, eta ordan Sarasate pasalekua da laua, baina azpitik beteta dagoelako. Eta betetzeko zera hori zer erabil zuten? Eskombroak. Ordan, garai batean planteatu zenean, nik hori gogoratzen dut. Osa, nire garaian zen. Hasi zenean planteatzen zera aparkaleku bat egitea, gaur egun Gazteluko plazaren azpian dagoen aparkalekua, edo olako bat egitea, lehendabiziko proiektua izan zen Sarasate pasalekoan egitea. Eta bazen oso, hor eztabaida handia izan da, aparkaleku horrekin. Eta orduan, zer gertatzen da, Sarasate pasalekua baldin bada eskombro, han ez dago problemarik. Osea, egiteko izango zen erreza alde batetik eta aztarna historikorik ez egoela aski ezaguna zen, eta ziurtatuta. Orduan, aproposa zen, gero ja, beste interesa batzuk gertatu ziren, eta orduan egin zen tokian, ez? Baina, hori ere, nolabait baldintzatu du... kontutan hartu beharrekoa. Bai, orduan, gora berak ere izan dira, gora berak izan ziren basilikarenekin, basilika atzeratu zutenean, orduan, desente, pentsazagun ere bai, orain, Espainiako bankuetxe dagoen izkina hartan ere bai, Espainiako bankuetxea etorri zen edo instalatu zen han, kokatu zen, 19. 20. mendean. Oso nahiko berandu, lehentzen zegoen. Pentsazagun zegoela, ez era harresia, ondoan, ostatua. Bazen ostatua, alondegia ere kokatu zen, alondegia, biltegia, ale biltegia. Ostatua lo egiteko edo taberna, segun eta... Lo egiteko, bai. Baztainen esaten dute ostatua tabernei adibidez. Tabernei adibidez. Ez, lo egiteko ere bai, batez ere lo egiteko. Mesón de los carros deitzen zen, ordan, eta argazki batzuetan agertzen dira, han gurdiak eta aparkatuta. Claro, zamak usteko ere bai, ordan, eta lo egiteko. Gero haratago izan zen eskolapioen ikastetxea. Bai. La Misericordia etxea, inguru hori aldatu da asko, handik aldatu, eta frontoi bat, bai, ez zera plaza luze hura, baizik eta frontoia, benetako frontoia itxia, garai batean. Gero beste bat ere ikizuten San Ignacio zeharkale edo kale zaharra zegoen tokian, lehen Alkazar zinearetoa zegoen tokian, horren inguruan, egin zen beste bat Perkain, izen famatua izan zen bere garaian, bitxia zen, partidoak profesionalak egiten ziren, ez? Eta orduan, Iruñerriko abeltzainak eta jendea saltzera etortzen zirenean, larun batetan batez ere, azoketara, gero lortutako dirua jokatzen zuten bertan, en el Perkain, deitzen zen, Perkain. Hori, 20. mendean izan zen. Esan dakoa, ezagutzeko arlo ezberdin askotatik, ez? Aberastasuna, defentsa, arlo militarra, tradizio, Tradizio, gizartea, nola aldatu den, da nahiko toki bitxia, batzutan pasatzen gara handik eta, toki polita, baina besterik gabe. Baina badu historia, eta batez ere, ez garai oso urrun batean, baizik eta nahiko hurbilan gorabehera asko izan dira toki horretan. Aldatu da, itxuraz aldatu da ikaragarri. Pentsazagun, inguru hartan ez zegoela González Tablas, Fernández Arena kalea, kale txikia, txikia, motza, ez zegoela. García Castañón, zenarre mazteak ziren, García Castañón kalea ez zegoen. Bazen dena eraikinak. Eta hien atzean,
bazegoen San Ignacio kalea, San Ignacio kale puska luze ura, zaharra. Orduan, claro, kuartelak egin zuten garaian, hori arazurik komentatzen du, beraz, eta berak ezagutu zuen, toki hau, beraz, ez da hain zarra. Ingenieros eta zalditeria, kuartelen artean, bazegoen, pues, inda, estu bat, zikina, iluna, desastrosoa, ez? Orduan, klaro, ja, hori kuartelak lortu zutenean handik kentzea, orduan ja, urbanizatzekotan erabaki zuten, bueno, pues, handik, zera Sarasate paselokoraino, egingo dugu kale, bueno, desente bat, eta Garzia Castañon, eta biak lotu, bi aldeak lotu, eta gero etxe multzo bat eraikitzea, eta zen Príncipe de Viana zinematokia etxe multzo hori eraiki zuten. Baina lehen ez zegoen, dena izita zegoen. Nahiko bitxia da. Bai. Hori imaginatzea da oso zaila, baina badaude argazkiak, badaude liburuak, San Martinen arenak eta oso ongi deskribatzen... Gomendatzen alduzu baten bat? Bai. Interesa baldin du norbaitek, oso interesgarria dira, arras ezagunak dira guziak, eta oso gauza interesgarriak aurkitu daitezke. Bai, eta azkenean ere hori gure gizartea gaur egun hobetu ulertzeko nola ailegatu garen onaino, ez? Bai, eta zegora berak izan diren, gainera. Esaten dena, ez, historia ezagutzen ez duen herriak kondenatuta dago zera errepikatzeko, ez? Hori da. Orduan, izan ditugun edo izan zituzten akatsetatik ikasi beharko dugu, ez? Horregatik, interesgarria da historia alde horretatik ere bai. Bai. Horregatik, mila esker Javier gurekin tartetxo hau egoteagatik. Zuei. Eta zure kontakizun eta zalpenengatik. Bueno, oso ongi, zuei ere bai, eskerrik asko. Hurrengora arte. Hurrengora arte. Honela bukatuko dugu abenduaren 28ko saioa, inusente egun hau. Sarreran berri bat eman dugu eta txantxa bat zen. Nahi baldin baduzue, mahatsak jan ahalko dituzue datorren astelehenean. Orduan, datorren asteazkenera arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.